Epa. Ikusten duzue, gaur elegante nator. Top. Arraun munduko altzorrik presiatuna ekarri dut. Eta, bai, gaur arrauna izango da protagonista. Euskal Kirolari. Egoitz Txurruka. Arraunaz, arraunlari batekin ingo berba. Ez da arraunian etorri, ez da egan etorri, magiaz etorriko da. Nerea, arratsaldeon. Arratsaldeon, Txurru. Bueno, Kontxako bandera irabazitza, zako esperientzia. Kristona, oso ona. Gainera, gaztea izan da. Ez dakit zenbat urtekin irabaziun zeure lehengo Kontxa, baina gure ikusentzuleak jakiteko zenbat urtekin izan zen. 16ekin. Irudietan Nerea ez zaitzugu arraunian ikusi, baina badakit Pasai Donibaneko patroia ala lehenbasaina zela. Bai, patroia esatea. Baina ez da iguela, lehenbasaina eta patroia? Ez, bai, patroia da tostakoan eta lehenbasaina aurki mugikorrekoan. Eta zeu patroia zaz, beste protagonista batzuk moduan, Gorka Lanberri, Naroa Galdós, Nadeta Agirre, Vicente Carpintero, modua gauz. Hori da. Lagunak danak? Bueno, bai. Baina lagunak danak. Eta lehenbasaina nor da orduan? Ba, lehenbasaina da aurki mugikorreko patroia. Osea, lan iguala ite deu, baina aurki mugikorra beste ontzi mota batzuk dira. Orduan esan alda, arraunian modalitate bat baino gehiago dauzala. Hori da, tostakoa eta aurki mugikorrekoa. Ba, Nerea, hemen dakat apuntauta, nire apuntietan, eta iaz esaten da bila. Arrauna bi motatan sailkatzen da eserlekoren arabera. Batetik, aurki mugikorreko arraunketa dago, arraunketa mota horretan arraunlariaren hankak mugitu egiten dira. Arraun mota hau teknikoagoa da. Bestetik, tostako arraunketa dago, ezagunagoa dena. Eserlekoa finkoa da, hortik arraunketa finkoa izenez ere deitzen da. Arraun modalitate honetan 3 txalopa mota daude, batelak, trainerillak eta traineruak. Nerea, orduan, esan alda, apunteak ondo hartu ditu da. Bai, ni baino ikasle begoa, zea. Esan dugu, Nerea, zeu finkoan ibiltzen zazela eta patroi lanetan. Eta hori bai, txoritxo batek esan dozta, aurten gitxienez, pixka bat, arraunian behibili zazela. Bai, bateletan. Eta zen nahiago dozu, arraunian ibiltzia, ala patroi lanetan ibiltzia. Desberdina, ontzi txikitan arraunen, eta ja trainerun patroiz. Esan dugun moduan, tostako arraunian 3 txalopa mota daude, arraunlari kopuroaren arabera, ezta, Nerea? Batelak, txikisenak dianak, 4 arraunlari eta patroia dakatenak, trainerillak, erdikuak, 6 arraunlari eta patroia dakatenak, eta handizenak, traineruak, 13 arraunlari eta patroia. Jo, Txurru, apunteko ondo ikasita etorri zea, Eta galera, zeba 3 ontzoiek? Ba, bateletan da arraunen ikasten haste zeanen, gero negun trainerietan entrenatze deu, eta gero ja kategori ziotze zeanen ja trainerua. Dala, hobena. Horena. Bai. Zeu gaztia zaz, ez hasi berriza, beraz, nolatan bateletan? Ba, bateletan ebai kategori guztitako kompetizioa daude, orduan polita dare bai. Hor hasi zea eta orduan. Hor bukako dozu? Bai. Zeuke izen konkretu badakazu moduan, patroia, izen berezi badakazu, beste arraunlarizak izen berezi badakate? Bai, lehenengoa dijoaztenak hankekok dira, eta azkena dijoana puntakoa. Eta gero, nire ezkerreta dijoaztenak baborrak, eta eskubita dijoaztenak estriborrak. Eta aurrekoak eta atzekoak beste izen badakate bai? Popakoak eta brankazkoak. Jo, Nerea, baina zako hitz politxak, hori bai, saiak bai, Bai. Eta nire galdera, nire duda, arraun mundu honetan, Pasai Donibanen, San Juanen, zeuen artean, euskaraz itxen duzu? Bai. Danak? Bai. Euskaldunak sari danak? Danak ez, baino... Nunguak? Galiziarrak bai dauzkagu. Orduan, osea, galiziarrak izan da, euskaraz dakite? Ikasi gue. Ikasi indabe? Bai. Zenbat urte gondia hemen ba? 3, 4. Eta badakite ja, eharto berba itxen, o? Ontzi barrun esateian hitzak bai. Nire etorri zan lehenengo egunean, traineru montatu eta ni plan, ekipo, bikin ez dakizein godeun. Eta bukatu eta, beha, ¿quién se llama Biki? Nadie. Proban jarriko zaitxut, bale? Zeran ditzen da, ia dakizun, soka horren izena. Estropua. Baina, estropo zutze zitxeko o zetako? Ez, hau arrauna eta traineruan toletian jartzea, arrauna heltzeko. Geldi mantentzeko, fijo mantentzeko. Hoi da. Arrauna toleta seria, nik hori ez dakit, seria. Arrauna pala, horri mamartzaio aurrera egiteko, eta toletia, hori heltzeuna.
eta zeure arrauna zetako balixo dago? Trainerua zutzen eramateko, eta baita ziaboga emateko. Ziaboga emateko, puntakoak arraun txiki badauka, ni laguntzeko. Ziaboga, buelta mototzen zuen puntua da, eta ibilbidean jun etorria luze, esatotzen zuen. Oia, oso ondo txurru. Ikaste gabizela ez? Bai. Puntiak hemen ditut, Zozetako lehizo da. Eta nerea, arraun partidei estropa egitzen jaki, ezta? Eta badakigu bi mota gauzala. Erlojupekuak, banan, urtetzen dira taldeak. Eta danak batera, leian. Ze nahiago. Danak batera, bai. Gerran. Bai. Eta estropaetan nerea, zein da zure funtzioa, zeitzen dozu bertan, patroin moduan? Trainerua zuzen eraman, ziaboga egin. Bronka bota? Baita. Animau? Animau, ritmoa markatu. Nerea, orduan imaginatzen dut, eta holan da, patroin moduan aginduak emoten dituzula, baina ez da iguela oin 20 urtekin, ala oin dela 4 urte, 16 urtekin hasi zinean, jakinda, zeure kideak, arraularisak, askoz ben nagusiagoak ziala. Bai, 16 urtekin azkenen lotxoa emate izu. Eta esperientziak egin ja askatzen zoaz. Eta adibidez, batel barruan oin kamera jartzen dituzte, kotxan adibidez. Ez dakit, edoze gauza esan aldozu? Bota aldozu? Ez, pixkat moztu inbartzea. Baina, bueno, gero hitz klabe batzuk esan behar. Bagaz, entrenamentutan esaten dira, kontxan adibidez? Esaten dira? Bai, adibidez, Drakaris. Eta zeitxo duzu horrekin. Drakaris, baina osen esan, Drakaris! Hori. Tal cual, Bai. eta ulertzen dabe. Bai, eta Sua bota, eta irabazi. Esan da, neu lehorrekoa nazela bai, baina bitxarra, surfian ibilitzakoa, itxasuan ibilitzakoa, baina arraunaz gitxinek izan. Oin zoze geixa. Zuri esker, zoze geixa dakit. Eskerrik asko, nerea. Herrit montan arraunen hasiko zea. Patroi moduan. Ez arraunari moduan. Bueno, magiaz etorri za, magiaz, hongo za, eskerrik asko. Bueno, listo, gogoratu, hemen azpiko kaxan sare sozialak, gure sare sozialak agertzen diala, jarraitzu, bideoni like emon, eta gogoratu, eta esaztu, YouTubeen Euskararen partida